Nik ikasi do telekomunikazio ingenieritza, amaitu neban pasadan ekainan, orain nago masterra ikasten, eta aldi berean ikertzaile moduan, ikerketa talde baten, hemen unibertsitatean lan egiten, eta egiten dut lan sentsoreekin, sentsoretan segurtasun mekanismo berriak eta sendoak implementatzen. Bai, nik uste dut, dauela guztiz erlazionatuta gizarteagaz eta eguneroko bizitzagaz, ez da profesio isolatu bat. Ze azken finean lortzen duguzan gauzak implementatzen dira guztiz eguneroko bizitzan. Adibidez, gaur egun gailu pilo bat dagoz konektatuta internetera gero eta gehiago, ez? Etxeetan edo kotxetan edo osasun arloan, imaginatu. Orduan, da oso garrantzitsua, adibidez nire kasuan, sentsore horiek, imaginatu, osasun arloan erabiltzen diren sentsore batzuk. Oso garrantzitsua izan behar da, sentsore horrek batzen dauzen datuak pribatuak izatea, ez? Zure osasunari buruzko datuak badira, pribatuak izatea, eta bakarrik zuk eukitea atzipena datu horiei eta ez beste inok. Orduan, sentsore horietan segurtasun implementatzea oso garrantzitsua da. Eta etorkizunera begira, joera da, gero eta gailu gehiago egongo dira konektatuta internetera. Eta orduan segurtasun hori sendoa eta ona izatea oso garrantzitsua da. Berdina gertatzen da adibidez sare sozialekin erlazionatuta, guzti azkenan dago erlazionatuta eta garrantzitsua da segurtasun hori izatea. Hasieran dudak, bai, ze, fama, ingenieritzak deki, kriston fama da, gogorra, saia, orduen horrek dudak, badako zuz, ez, halko dut, gai izango naz ni hau ataratzeko, eta aparte, gustatuko eta karrera hau, zeka zuk 18 urte, ez dakizu zer ikasi, zuk ez dakizu zer dan telekomunikazioa, zer diren telekomunikazioak. Orduan, dudak badeko zuz, baina nik uste egin behar dana da, edo nik egin ebana nire kasuan da, probatu behar da, probatu barik ez dakit aukera hau niretzat egokia dan edo ez da gertatzen ezer erratzen bazara, nire kasuan gustatu jaten eta oso pozik egonaz, eta gustatzen jata gaur egun bai. Eta gogorra da, bai, horrek dudak egia da, gogorra dala, baina lanagaz, esfortzuagaz, ataral da. Nire kasuan lan egin behar izan dut, ikasi behar izan dut asko, egia da, eta beti ez da dana ondo urten, suspentsak egon dira urte hauetan, baina nik uste ez dala desanimatu behar, suspentso bat eukitagaitik edo batzuk eukitagaitik ez da pasetan esebez, munduaz da jausten, urrengoan atarako dozu, ez zara hobeagoa edo txarragoa lehengoan ez badozuz ataraten gauzak, eta hori aurrera egin behar dela, ez da gertatzen esebez, eta lanagaz atara alda, ez da karrera imposible bat, bez. Eta aparte, ikusten dabe bai, ingenieritza, bakarrik ikasiko dozun zure karreran zehar, ez dozu egingo zebez gehiago, ez, nik be bai, bizitza eukin dut lagunak, planak, bidaiak, relax momentuak, bai, azterketa garaiak, igual bakarrik ikasi, baina gero, ez dakit, danetarako dauden denbora, eta atara alda, arazo barik. Bai, nik uste dut, karrera polita dela, teknologiak eta gustoko daukazen pertsonei edo kuriositatea zelan funtzionatuko da honek, edo zelan transmititzen da hau, edo interneta, edo nik uste dut hori karrera polita dela, gauza politak ikasten dira, da oso erakargarria, gainera ikasten dozu etorkizunean igual erabiliko diren gauzak diseinatzen edo zelan erabiltzen diren, da mundu bat dauela konstantemente aldatzen, ez? Eta orduan ez arazpertzen bez, denbora osoan zauz gauza berriak ikasten, gauza berriak ikertzen, gero erabiltzeko eta gizartea hobetzeko adibidez. Orduan nik uste dut karrera polita dela eta profesio polita etorkizunean, ni hasten nago orain, baina profesio polita dela eta animatzen dodaz neska gazteak hau ikastera.